Eta nik ere, eskulara jantzi barritut, noski. Bueno, badoa, Printzesa eskatuko dute, abiso. Kenduko diogu hau, zenek egin zilon katu polita hau printzesai? Ni ez. Ez, zenek egin dio hau? Itxoin. Zenek egin dio hau? Oi? Maia, esan? Zenek egin du? Ja. Maiak asteburuan untxia etxerera manzu eta Maiak egin du. Badoa, bat, bi eta hiru. Hori printzesa. Oi? Bitu printzesak egiten ditu kaka eta pixak hemen. Eta hori lurre? Bai, bueno, kaka eta jola guztian zea, pixa bai. Eta hau egunero zinbat diogu, hemen egunero zinbat dugu. Adur, Martina zinbat dugu hemen egunero. Zakarretaz bota eta harri garbiak jarri, bai, ala bota. Oso. Eta zimarredu, azkin. Utziko dugu, hemen zakarretan nahi konti, hemen pixka, zatik zimarredu geratu aiarekin. Lavadora. Bueno, hemen kokakakin zimarredu. Guatzen duko deto, Iane. Iazki lagundu beta. Haude, zakarretan. Eta orain, zajarri bat dugu hemen. Zajarri bat dugu hemen argi garria. Toaia. Ameri eskatu bat. Toaia garria. ¿Qué coloretakoa da, Martina? Bueno, hemen zesatu bat dugu, janari eta sarriez. Zenbat janari zatu bat dugu, zenbat goiaraka da? Zenbat adu? Bi goiaraka da. Hori ikusiko dugu, Goiara hemen dago, goiara, eta sartua den jarri gola. Bat, eta zenbat esan ditugu? Bi. Egunean bi janditzaketa. Eta bi. Hala, utzik aiolan, hemen erdian, venga. Bitu, listo, bitu, bat, usaitu du. Ui! Badator, Hala, bitu. Hala, listo, jaten ari da. Bueno, eta hemen zajarriko dugu. Ura, zatik printzesak zeraten du. Ura bakarrik ez beraten ez kolakau, ez esnea, ez Coca-Cola. Ura, eta nola eraten du ura, beroa, hotza. Hotza gustatzen zaio, oso ondo iazki. Eutxi. Fuerte, Ura botako dekota, Oso ondo Martina da. Eta, kakatokian zajarriko dugu? Arrilla. Oso ondo. Hemen arrillak. Bitu, hemen arrillak, eta hemen ingo du gero pixotak akabai. Pixa egiten du jo, bai. Pixa dokerrena gainean. Ziko dugu, hemen. Bueno, eta zerri marde gorain, kaiola? Itxi. Bueno, egin nahi diozuta baita printzesa. Bai. Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak.
handiak eta txikiak animaliak. Zuge arrastaka dabil, zuge arrastaka dabil, zuge arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Barras Ikasiko dugu zer jan dezake? Bai, bitu badaude gauza batzuk, jarri baitan dena. Bitu hemen printzesa nola dago, pozik edo triste? Triste? Gripa, behar dieni? Hala dago, pozik, bai. Eta bitu hemen, jarriko ditugu egunero jan ditzaken gauza. Egunero jan dezake pentsua eta belarra, baina beste gauza batzuk ere. Eta naranjantan jarriko ditugu noizbehinka jan ditzaken gauzak, bai? Gauza batzuk ezin ditu egunero jan, bestela tripotxako mina jan. Bai? Ale! Orduan, zuek gauzak ezagutzen dituzute? Baina, irudi ontakoak ezagutzen dituzuten. Hau zer da? Eseri agur. Agur, Martina. Norbaitak badaki zer den hau? Zer da? Txakarra? Ea, zer da hau? Haundiak jakin barretik, zer da hau? Matxa? Norbaitak badaki zer den hau? Zein ikiko zen hori benua. Eta azaloreak gara usaitzen du sukaldatzen dagoenean. Aizki. Printzesak egunero jan dezake azalorea, baina guk nola jaten dugu? Egosita, bai? Azoloan sartu eta kozinatuta. Printzesa jaten du? Gordina. Eta ez dugu ekarri zanik, gordina ez dugu jango eta txarra egongo da gordina. Orduan jarriko dugu hemen, printzesa posik egoteko, hemen. Hau zer da? Hau zaila gara. Pista. Pista, beranek? Ez eska... Eskaro... Eskarola! Hau da, bai! Printzesak ere eskarola egunero jan dezake, bai? Eta zertala jaten ez du eskarola, sukaldatuta, bai, ez? Eta guk ez dugu supreka sukaldatzen hasi. Pentsala da. Eta hau ekarri dut gainean jateko. Ea, popeiek jaten indartxu izateko. Zer da, Oso ondo! Biza espinaka? Zein hau sartuko da espinaka jaten? Karri ditugu alitu ibostu espinaka. Norbaitek probatuko du? Hau bai! Probatzen urtia gaitu dituzte japo. Eta norbaitek probatu nahi du? Tori Martina? Hau badut. Hombre, zuek jane, gero printzesa jutziko diogu osto bat. Probatzeko. Bueno, eta bestela beste egun baten emango diogu. Mai, goxua dago?
Bai? Oie, emateu, Ikastola, gora gure ikastola, kantatzen diogu ikastolari. Ikastola, gora gure ikastola, kantarezagun denok. Goizean jaikiko saldu oea egin, Jantzita banoa ikastolara, atarian bildu naiz alai lagunekin. txirrinak jotzean gelara, gelara. Ikastola, gora gure ikastola, kantatzen diogu ikastolari. Ikastola, gora gure ikastola, kantarezagun denok. Euskaraz hasi eta euskaraz ikasi, Herritik mundura bideak ireki, elkarlanean geroa ereiten hasi. gure altxorra irabazi, irabazi. Ikastola, gora gure ikastola, kantatzen diogu ikastolari. Ikastola, gora gure ikastola, kantarezagun denok. Koloretan amestu, koloretan bizi, Hartu eta eman maitasunez blai, sentituz pentsatu eta pentsatuz ekin. txampa